Behin generoa eta berdintasunaren gaineko kontzeptu batzuk argituta, STEM arloa eta generoa lotuko ditugu. Eta hasteko eta behin datuek zer dioten adieraziko dugu, alegia. Atera dezagun argazki bat benetan egoera zein den ikusteko. Bueno, kasu honetan, Eustaten azterketa baten arabera, 2022-2023an egin zena, emakumeen emaitza akademikoak gizonezkoenak baino hobeak direla, edo hobeak izaten jarraitzen dutela baieztatzen da, eta era berean argi ikusten da genero desberdintasunak daudela irakaskuntza espezialitateen arabera. Alegia, ematen dela segregazio bat irakaskuntza espezialitateen arabera. Hemen ikusi dezakegu adibidez, bai oinarrizko lanbide heziketan, bai erdi mailakoan edo goi mailakoan, informatika eta komunikazioak arloan emakumeen presentzia 15%tik beherakoa dela, eta bereziki erdi mailako lanbide heziketan 8%tik beherakoa, eta aldiz irudi pertsonalari lotutako irakaskuntza espezialitateetan 10-tik 8 edo 9 emakumezkoak dira. Hortaz oso argi ikusten da espezialitatearen arabera emakumeen presentzia nolakoa den. Grafika honetan adibidez, ikusten dugu Zesikeko emakumeen eta zientzia batzordearen garapena nola joan den. Alderaketa bada 2012 eta 2022 artean nolabait bilakaera ikusteko. Grafika honi guraize grafikoa deitzen zaio, hain zuzen abia puntuan emakumezko gehiago daudelako doktoretza aurreko gisa gizonezkoak baino, baina ikerketaren ibilbidean aurrera egiten duten heinean, gero eta gizonezko gehiago daude eta gero eta emakumezko gutxiago, ez? Eta horregatik deitzen zaio guraize grafikoa, azkenean guraizen simbologia hori edo estetika hori duelako. Eta berdina gertatzen da unibertsitateetan. Eurostatek egindako ikerketa batean, 2022an STEM hezkuntza arloetan titula duten emakumeen 100% agertzen da. Estatu Espainiarraren kasuan 27,7%koa da, alegia 3tik bat da emakumezkoa, eta Europaren barruan ikusten dugun bezala ia azken postuan kokatzen da, eta Europako bataz bestekoaren apur bat azpitik, Europako bataz bestekoa 32%koa delako. Hemen ikus dezakegu INEk 2020-2021 urtean egindako ikerketa baten emaitza, non Estatu Espainiarra eta Europa alderatzen diren, zientzian eta teknologian lan egiten duten emakumeak sektoreka banatuz. Argi ikusten da kasu honetan beheko zatian zerbitzuen arloan emakumezkoak direla gutxienez erdia edo pixka bat gehiago, baina nabaria da goi teknologiako sektoreetan, manufakturetan eta bar, edo teknologia altua edo ertain altua denean, 3tik bat izaten jarraitzen duela emakumezkoa, eta honek indartzen du lehen segregazio horizontalaz aipatu duguna. Hortaz, datuek diotena da emakumea azpi ordezkatua dagoela STEM arloetan modu nabarmen batean, hori ematen da hezkuntza eta lanbide maila guztietan, alegia hezkuntzan akademikoki maila ezberdinetan, eta baita lanbideen posizio hierarkiko ezberdinetan ere. Hasi lanbide heziketan eta unibertsitatetik enpresa teknologiko eta zientifikotaraino lidergo postuetan emakumeen ordezkaritza oso txikia da. Ikusi dugun bezala ikerketaren arloan guraize grafikoa ematen da, alegia gero eta altuagoa izan ikerketa maila gero eta emakumea gutxiago daude, eta hau noski ez da hemen bakarrik gertatzen, Europako eskualde eta estatu guztietan gertatzen da, horrek egoera larritu ere egiten duelarik. STEM arloan emakumearen ordezkaritza baxua izateak STEM genero arrakala sortzen du, eta horrek eragin argi eta zuzen bat du gure eguneroko bizitzan. Hauek adibide batzu besterik ez dira, ez? Adibidez, segurtasun nualeen diseinua autoan goazenean gizonezkoen gorputzekin diseinatu da, eta hortaz, aztertua dago istripu baten aurrean emakumezkoek aukera gehiago dugula istripu horretan gure bizitza galtzeko. Edo eta COVID-19 garaian, maskarak diseinatzen ari zirenean, gizonezkoen aurpegikera izan zuten kontutan, eta hortaz, emakumezko profesionalak, medikuntza arloan ari zirenak, ez zuten gizonezkoek adina babes jaso.
Aipatu behar da ere, garai hauetan, inteligentzia artifizialak edo adimen artifizialak duen alborapen algoritmikoa, ez? Nolabait, iraganeko datuetan oinarritzen delako, eta hortaz, iraganeko datuetan oinarritutako erabakiak hartzen dituelako, horrekin genero ikuspegitik ditugun diskriminazio guztiak erreproduzituz eta handituz, bai, eta betikotuz. Eta aipatu daiteke ere, aurpegia ezagutzeko sistemak eraiki direla gizonezkoen eskutik eta eraiki direla gizonezkoen aurpegiak ezagutuz, ez? Eta hortaz, aurpegia ezagutzeko sistema askok akatsak egiten dituzte emakumeen aurpegiak identifikatzerakoan, eta zer esanik ez emakumezkoa eta azal zuria ez duen pertsona bat jartzen baldin badugu, ez? Hortaz, emakumeen presentzia baxuak eragin zuzen bat du eraikitzen ari garen mundu honetan, eta hortaz, hartu behar diren neurri batzuk horrelako kasuak gero eta gutxiago izan daitezen eta desagertu daitezen, ez? Generoa sortzen da sozializazio prozesuen bitartez, ez? Eta hortaz, oso txikitatik barrenatzen goazen zerbait da. STEM generoa arrakala ere, denboran aurrera egina ahala, garatzen doa. Hezkuntza faseetan aurrera egina ahala, nesken STEM posizionamenduak behera egiten du nabarmen, ez? Hortaz, denboran gertatzen den zerbait da. Ez da neskak STEM posizionamendu baju batekin jaiotzen direla edo eta horrela daudela hasieratik, baizik eta denborarekin galtzen doaz, ez? Aipatuko ditut bi azterketa, bat Katalunian egin zena, nun ikusiko dugun hezkuntza faseetan aurrera egin ahala ze ezberdintasun ematen den, ez? DBH 3. eta 4. mailako nesken artean adibidez, 26%ak etorkizuneko STEM ikasketarako nolabaiteko motivazioa erakutsi zuen. Eta mutilen artean aldiz, DBH 3 eta 4 jada 40%koa zen. Behin batxilergora pasata, nesken soilik 10%ak ikusten zuen ingenieritza informatikoa beraien aukeren artean, baina mutilen 41%ak jarraitzen zuen hori aukeren artean ikusten, ez? Orduan, nabaria da, urtebete edo 2 urteren buruan, emakumezkoen STEM posizionamenduak nola egin duen behera, gizonezkoa ez denean mugitu ere egin, ez? Eta behin ja aurrerago goazena, ingenieritza informatikoaz gain, matematika, fisika eta kimikaren kasuan, aipatu behar da, nesken eta mutilen arteko oreka antzekoagoa zela, 6 eta 8% artean kokatzen zelako. Azterketa antzeko bat egin zen Bilbon, kasu honetan nesken 29%ak eta mutilen 47%ak eta pertsona ez bitarren 26%ak, gai sentitzen dira STEM arloetan lan egiteko, bai? Nesken 24%ak aldiz eta mutilen 43%ak adierazi dute interesa dutela etorkizunean STEM arloetan lan egiteko. Ikusten dugu bi kasuetan mutilena nahiko altuagoxea dela. Eta inkestatutako gazteen 46%ak ez du ezagutzarik Bilboko industriari buruz, ez? Honek esanahi handia du, esanahi duelako batetik segurazki STEM arloko lanbiderik ohikoenak soilik ezagutzen dituztela, bestetik ez dutela ezagutzarik inguruan duten industriari eta inguruan dituzten aukeren gainean, eta horrek ere noski beraien interesean eta beraien motivazioan eta STEM posizionamenduan eragin bat du. Behin batxilergora iritsita, STEM arloek ez dituzte neskak erakartzen, hori azterketa guztiek esaten dute. Hori oso lotuta dago STEM asmoekin, alegia, etorkizun hurbil batean STEM arloari lotuta dituzten desio eta ametsekin, bai? Eta hori dago zuzenki lotua autoeraginkortasun mailaren kontuarekin, alegia, ze puntutaraino, ze sinismen dituzten beraien STEM arloko gaitasunekiko, bai? STEM asmoak edozein kasutan generoaren, etniaren eta klase sozioekonomikoaren alborapen handi bat dute. Ez da generoarekin bakarrik lotzen den zerbait. Esan genezake adibidez, neskek, generoaren ikuspuntutik, mutilek baino gehiago osasungintza eta biologiari lotutako profesional gisa ikusten dutela euren burua, baina mutilek, neske baino gehiago, teknologia, zientzia eta ingenieritzako profesional gisa ikusten dute beraien etorkizuna. Generotik harago, klase sozioekonomikoari ere referentzia egingo bagenio, eremu behartsuetako mutilek probabilitate handiagoa dute mekanika aukeratzeko, ingenieritza aukeratzeko baino. Eta nesken artean aldiz,
Eremu aberatsenetan arkitekturak, albaitaritzak, ingenieritzak estimu asko hobea dute, baina eremu behartsuetara salto egite baldin badugu, nesken artean ile apainketa, erizaintza, estetika laguntzailea eta gixako hauek dute estimu handiagoa. Hortaz ikus dezakegu generoaz harago klase sozioekonomikoak ere alborapen handi bat suposatzen duela etorkizuneko ikasketak aukeratzerako orduan batxilergoan dauden ikasleen kasuan. Honek guztiak eragin zuzena du edo lotura zuzena du STEM autoeraginkortasunarekin, ez? Esan bezala, STEM autoeraginkortasuna da pertsona batek bere STEM gaitasunekiko duen sinismena. Neskek beti dute mutilek baino txikiagoa. Alegia, STEM autoeraginkortasuna nesken kasuan beti da txikiagoa. Euren buruarekiko duten pertzepzioa da ez dutela inbeste gaitasun, edo mutilek baino gaitasun gutxiago dutela, ez? Baita kalifikazio hobeak lortzen dituztenean ere. Eta hau, funtsezko faktore bat da STEM posizionamendu positibo bat sustatzeko. Alegia, gero eta autoeraginkortasun handiagoa sentitu STEM arloan, gero eta gertuago sentituko dira STEM arloetatik eta hortaz posizionamendua positiboagoa eta gertukoagoa izango da. Era berean, genero arrakala honen atzean badago STEM profesionalen estereotipoa, ez? Estereotipo hori gizonezko batena da, printzipio zuria eta superadimentsua dena, ez? Eta estereotipo honek genero arrakala handitzen eta betikotzen du. Orduan, garrantzitsua da estereotipo hau ere deseraikitzen joatea ikasleek benetan etorkizuneko ikasketak aukeratzerako orduan ez dezaten posizionamendu horretan urruntasun gehiago sentitu. Datuek erakusten dute STEM arloan emakumezkoen ordezkaritza oso baxua dela eta horrek genero arrakala bat sortzen duela STEM arloan, ez? Eta horregatik hain zuzen STEMek emakumeak ere behar dituela da lehenengo aldarria. Alegia, gizonezkoekin batera emakumeek ere parte hartu behar dutela STEM arloetan. Ez da gainera genero aniztasunari lotutako eta justizia sozialari lotutako arazo bat edo kontu bat soilik. Genero arrakala horrek, STEM arloko genero arrakalak inpaktu ekonomiko, sozial eta kultural argi bat du. Inpaktu ekonomikoa hitz egingo bagenu, emakume gehiagorekin ikerketen arabera Europar Batasunak 3% igo lezake bere barne produktu gordina 2050erako. Inpaktu soziala aipatzerakoan, STEM arloek lanerako prestatzeaz aparte, arlo pertsonalerako gaitasunak lortzen ere laguntzen digute, ez? Hortaz, badu inpaktu sozial bat, azkenean emakumezkoak uzten ditugulako bizitza pertsonalerako gaitasunak garatzen diren eremu batetik aparte. Era berean, inpaktu sozial horretan aipatu behar da genero berdintasunaren paradoxa, non adierazten den gizarte aberatsenen eta berdinzaleenetan emakumeek paradoxikoki nola duten STEM titulu bat lortzeko aukera gutxiago. Baina edozein kasutan, aipatu dudan bezala, inpaktu soziala ulertu behar dugu STEM arloak ez gaituelako bakarrik bizitza profesionalerako prestatzen, baizik eta bizitza pertsonalerako ere gaitasun batzuk garatzen laguntzen digulako. Eta azkenik inpaktu kulturala dugu. Alegia, emakumeen referente faltak, alegia, emakumeak ez baldin baditugu STEM arloa eta emakumeek gainera ez baldin baditugu ikusgarri egiten, hori beti izango da oztopo kultural bat erreproduzituko dena eta egoera betikotuko duena, ez? Hortaz, ezinbestekoa da emakumeak STEM arloan sartzea, emakume horiek ikusgarri egitea, gero eta emakume gehiago egon daitezen STEM arloetan. Nabaria da STEM arloak hortaz emakumeak ere behar dituela eta neskek eta emakumeek STEM arloetan parte hartzeak onura asko ekar ditzake. Batetik ekitatea eta generoa, alegia, generoa edozein dela ere pertsona horrek aukera berdinak izatea profesionalki eta bizitzan pertsonalki garatu ahal izateko. Bestetik, emakumeak eta neskak STEM arloetan sartzeak emakume referente gehiago sortzea eta horiek proiektatu ahal izatea dakar. Bestetik, gizartea modu bidezkagoan ordezkatzea, alegia, azkenean STEM arloetan dauden lantaldeetan gizartea modu orekatuago batean islatuko da, ez? Horrek berarekin dakar ikuspegi aniztasuna, alegia, bakoitzak, emakume gizonezkoa edo eta pertsona bakoitzak bere ikuspegi propioa eramaten du lantalde horietara eta hortaz emakumeen presentzia handiago batek ikuspegi aniztasunean sekulako eragina izango luke. Hortaz aparte, STEM arloak gero eta profesional gehiago behar dituenez, eskari horri erantzuteko aukera
emango liguke. Eta lehen aipatu dudan bezala, inpaktu ekonomiko positiboa izango luke. Hortaz, emakumeak STEM arloen parte izateak, onura hauek guztiak izateaz aparte, badakar nolabait STEM arloetako diseinu, garapen eta prozesu guztietan emakumearen ikuspegia, emakumearen aniztasuna, gizartearen isla orekatuago bat ekartzea, eta horregatik STEM arloan dagoen genero arrakala murrizten lagunduko luke. Egia da emakumeen ordezkaritza bajua dela STEM arloetan oraindik ere, egia da ondorio edo onura oso positiboak ekarriko lituzkela nesken eta emakumezkoen ordezkaritza handiagoa izateak, baina aipatu beharrekoa da ere datuen arabera oraindik ere arazoak daudela STEM arloetan emakumeek beraien tokiari eutsi eta lanbidean aurrera egiteko. Alegia, egun STEM arloetan dauden emakumeek ere zailtasun gehigarriak dituztela bereien tokiari eutsi eta lanbide horretan ibilbidean aurrera egiteko. Horregatik hain zuzen ondorio gisa aipatu nahiko genuke batetik funtseskoa dela hau guztia txikitatik heziz eta kontzientziatuz egitea, bestetik ulertzea intersekzionalitateak, alegia diskriminazio ezberdinen batura bat ez ulertzea, baizik eta diskriminazio ezberdinen erlazio batetik abiatzeak genero desberdinkeriak ulertzen lagunduko digula, eta bestetik erabakigarria dela, esan dudan bezala, STEM arloetan emakume gehiago sartzea, gizartea hobeto islatzeko eta lehen aipatu ditudan onura guztiengatik.